Bueno, gaixo den hori, espero dute denak ondo gotia. Eta, bueno, mi abestitxo joko itxut, kateak diskoko desitxuratu zizenekoa izango da lehena, Xabi Lasak idatzitako hitzekin desitxuratuz. Eusta. Soñía da katamen kamera lanetan eta kamera dari lanetan. Txandoak, ekipo! Bueno, etxeko kontzertuak landea. Semia kamera dari lanetan, tripo de lanetan usten do dauzkagula album pilo bat eta liburuak. Eta, bueno, holandia, konfinamenduko kontzertuak holandia. Bueno, eta bigarrena... Itz lauz izeneko diskoan argitaratu nagoen kantua da eta txikia handi deitzen da handik usten dut egun hauetan ba, etxian gaudela eta gauza txikiekin ba, disfrutatzen saiatu da gerala izan ere askotan txikiak gauza txikiak baina handixak ez? Hoxe txiki handi hau soinuak hitzak dira bihurtu
lastanak esaldiz apaindu txikia alida zure ahotan iunari bihurtu zin instantean zure negarra gure mina irria bizitzaren sugarra etorri zu begian dioie lastan da kolorezko lekuetara gin bidaia txikia handida zure autan iun argi bihurtu zin instantean zure zitzanen sugarra etorri une hundu zatoz nigana dururum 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 txikia handira zure ahotan iunari bihurtu zin instantean zure negarra gure mina irria bizitzaren sugarra etorri gume hundu zatoz nigana etorri gume hundu zatoz nigana etorri gume Satoz ni na na.